Egunon Ibai Betarrot, bigarren mailako ikasleak gara eta oso pozik gaude irratian lehenengo aldiz parte hartzeagatik. Aste honetan saio polita eskaintzen saiatu gara. Espero dugu zuen gustukoak izatea. Gaur zuekin mikrofonoan Lucia, Ekain, Laia, Kerman, Naroa eta Xabier gaituzue. Zoragarria den euskaraz entzutea, ez dakienari. Eta orain esango dizuegu data. Gaur, 2025eko maiatzaren 9 da, ostirala da. Gaur honen inguruan hitz egingo dugu. Eguraldia, urtebetetzeak, jantokiko menua, pelikulen rankinga eta pertsonai eskutua. Oso saio polita izango da, disfrutatu! Mundu magiko hau hurbilduko diogu, da zein politak diren lehengoa guztiak, frantsesa gaztelera dena. Orain, Ibai Betarren urtebetetzeak, gaur ez dago urtebetetzerik. Ze pena! Baina euskara kutxunena, ez gara inoiz aspertuko. Gora, gora, gora euskara, gorenek ere entzungo duten, moduan gora euskara, ez gara inoiz aspertuko. Gora, gora, gora. Orain jantokiko menua esango dizuegu. Lehenengo platera, 3 gutiziako arroza. Bigarren platera, txal okela, gisatua barazkiekin. Postrea fruta honegin! Euskara, gorenek ere entzungo duten, moduan gora euskara. Zein zoragarria den euskaraz entzutea. Datorren astean euskaraldia hasiko da. Aurrera bideoa! Ez dakienari mundu magiko hau hurbilduko diogu, da zein gauza ederra euskaraz jolastea, piraten altxorik preziatuena da gure. Jakingo duzuenez, Euskaraldia bertan dugu, eta horren inguruko zalantzak argitzeko Margotek etorri da gaur gurera. Egunon, Margot. Egunon. Lehenik eta behin azalduko diguzu mesedez zer den Euskaraldia? Noski, Euskaraldia 2 urteko egiten den ekimen bat da, Euskara helburua duena. Aurten maiatzaren 15-tik 25-era izango da, eta egun horietan zehar parte-hartzaileek hainbat rolen artean aukeratuko dezakete. Ez dut ondo ulertu azken hori. Adibidez, zuk Euskaraldian parte hartu nahi baduzu, hau bizi edo belarri prest izan zaitezke. Hau bizi bezala konpromisoa hartzen duzu 11 egun horietan euskaraz hitz egiteko. Belarri prest bazara konpromisoa hartzen duzu euskaraz egiten saiatzeko, baina ez beti, eta bestei adierazpen diezu euskaraz ulertzen duzula. Beraz, Euskaraldian parte hartu nahi badut, hau bizi edo belarri prest izan naiteke? Zure kasuan rol berezia duzu Euskaraldian zehar. Zu ezin zara hau bizi edo belarri prest izan, baina sasatzailea izan zaitezke. Eta zer da sasatzailea izatea? Zure lana helduak zirikatzea izan da. Hau da, helduak pikatzea eta Euskaraldian parte hartzea animatzea. Beraz badakizu sasatzailea izan. Bale, hau izan da guztia, eskerrik asko. Agur! Euskara, ez gara inoiz aspertuko. Gora, gora, gora euskara, gorenek ere entzungo duten, moduan gora euskara. Ez gara inoiz aspertuko. Gora, gora, gora euskara, gorenek ere entzungo duten. Saio
gero apur bat animatzeko txisteak ere botako dizkizuegu. Oso barregarriak dira. Zergatik joaten zen tomatea ospitalera? Larrialdi gorria zegoelako. Pertsonai ezkutuari jolasa egin dugu aste honetan. Espero dugu ondo pasatu izana. Aste honetan inork ez du asmatu, baina gehien hurbildu denak Minecraft zombie izan da. Erantzun zuzena Creeper da. Eta irabazleak 3. B eta 6. B. Irabazleak. Zorionak. Gure gaurko irrati saioa bukatu da. Zuen gustukoa izatea espero dugu eta orain gure abestia. Hasi bai beti eta kalera, hasi galetik eta gaibera, batxanalira, eta neria, euskaraz gure bizitza. Aguri bai betarrok eta bihar arte. Dena soña, euskara kutxurrena.